Kaixo, Jane? Kaixo. Bueno, bakizu kazetaria zarela, eta behar bada ohituago gongo zara formatu honetara, ez da? Bai, egia da, nahiago dudan elkarrizketatzailearen paper hori eukitzea, baina, moldatuko gara. Ondo, gaur rolak aldatu ditugu, ez da. Bai, hitz egingo dugu, edo gazteak izango ditugu izpide, hitzaldi honetan. Iruditzen zaigulako, gazteen kezkak eta gazteen beharrak politika instituzionalaren lehen lerroan egon behar direla. Eta, zuk zaude osatu dugun puntako talde honen kide, zerrendakideak gara, Bilboko udaletxetarako, hauteskundetarako, eta baita ere, kontuan hartu behar dugu, 30 urtekoen azpian, badala EH Bildu lehenengo indarra. Horregatik iruditzen zaigu horren garrantzitsua gai hau jorratzea. Esan dut bazarela zerrendakidea, bazarela ere kazetaria, baina aurkeztu zure gurea gehiago. Ni Bilboko Alde Zaharrekoa naiz, betidanik, bertan jaio izan naiz, kazetaritza ikasi dut, zuk esan bezala, eta orain kazetari lanetan egiten dut lan. Hainbat eremu sozialetan ibilia naiz, ikasle mugimenduan hasi nintzen batxilergo eta unibertsitate garaian, eta azken urteetan beste hainbat esparrutan ere ibili naiz, gazte mugimendutan, talde feministan, mugimendu feministaren baitan, presoen eskubideen aldeko mugimenduan, eta hainbat saltzatan ibilia. Ohikoa da esatean gazteak bizkarra ematen diotela politikari. Eta, egia da puntu bateraino ulergarria dela. Gero eta gehiago entzuten dugu, ustelkeri kasuak, edo hitz ematen dena ez betetzea, edo, edozein gauza botatzea botuak eskuratu nahian. Baina, izango nuke EH Bildu bestelakoa garela, berbada kontrakoa, eta zu konpromiso hartu duzu. Esango diguzu zergatik? Zergatik eman duzu pausu hau? Zuk aipatu bezala, eredu ustel hauek oso errotuta daude hainbat alderdi tradizionaletan, baina argi dagoela, EH Bilduk bestelako praktikak dituela, eta horren adibide da, zuk lehen aipatutako datua, 18 eta 29 urte bitartean EH Bildu lehenengo indarra dela. Gu herritarrak gara, militantzia soziala egiten dugu eta momenturen batean erabakitzen dugu herritarrak ordezkatu instituzioetan. Bestelako praktika bat eramaten dugu eta bai sentitzen gara ordezkatua EH Bildurengatik, ez dena gertatzen beste alderdiekin. EH Bildu gure ahotsa entzuteko prest dago eta gure beharrei erantzuteko prest ere bai. Horren adibide nagusia duela gutxi Madrilen onartu den etxebizitza legea, RC eta EH Bilduren akordioari esker aurrera atera dena. Eta hor, Oskar Matutek berak aipatzen zuen, neurri honek batez ere gazteoi lagunduko digula. Gu garelako ez bakarrak, baina gu garelako lokairuen presioen gorakada ordaindu ezin dugunak batez ere, ez bakarrak, baina bai gu garelako batez ere presio gorakada horiek eta lokairuen presioak ordaindu ezin ditugunak, eta guri eragingo digu batez ere eta lagunduko digula neurri honek. Horrek ikusten da, EH Bildu bai prest dago alde batetik gu entzuteko eta bestalde batetik gure beharrei erantzuteko. Bai, eta aipatu ditugu alderdiak, baina entzeko goera gertatzen da instituzioekin, zentsazioa da, gazteak ere instituzioengatik ez dutela euren burua ikusten. Eta Bilbora bagatoz, esango nuke Bilboko udala galtzen duela orokorrean, esango nuke mugimenduetan eta gizarte mugimenduetan eta zenbait erakundeen indar hori, eta kemen hori galtzen duela, eta bereziki gazte mugimenduekin hori gertatzen da, gero eta oztopo eta traba jartzen direla. Zer uste duzu izan beharko luketela instituzioak edo zer egin beharko lukete instituzioak gazteak eurengan, euren buruan ikusteko? Bai, egia da oso errotuta dagoela ideia hori, gaztek paso egiten dute politika instituzionala, ez dute zer jakin behar, agian ez gaude politika instituzionalan, agian ez gaude alderdi politikoetan, baina bagaude mugimendu sozialetan. Azken urteetan eta oraindik ere hain transbertzala den mugimendu feministaren parte gara, egia da mugimendu feminista intergenerazionala da, baina gazteok hor gaude. Duela gutxi kalera atera ginen hezkuntza euskaraz izan behar dela aldarrikatzeko. Orduan bai, ez gaude beste modu batean gaude parte hartzen, egia da gobernuan beti egon direla alderdi tradizionalistak eta alderdi tradizionalista eta gazteon artean arrakala handia dagoela. Bilbora karritan, nik ikusten dudan irudia da, PNV eta PSren gobernu honetan irudia dela
hor daudela helduak gazte hori eragingo diguten erabakiak hartzen. Gure ahotsa entzun gabe, eta inolako asmorik gabe, gainera, gure iritzia zein den jakiteko. Egia da badagoela aurretan erabeen kontseilua, baina uste dut urtean behin edo birritan bakarrik biltzen dela, eta horrek ez du bermatzen benetan gazteon ahotsa instituzioan egotea. Bai, eta Euskal Herrian, zorionez ez dugu arazo hau, ez? Baina gero eta gehiago ikusten da beste herrialdetan, kolektibo zaurgarrienak, ez? Euren konfidantza jartzen dute ultraeskumako alderrietan. Behar bada lortu dute sinistaraztea pobrea edo pobreagorenen kontra joateko dinamika hori. Eta esan dudan moduan ez da inondik inora gure gaurko arazoa, baina uste duzu gazteak arduratuta egon behar direla fasismoagatik, fasismoaren gorakadagatik? Egia da fasismoaren gorakada aspaldikoa dela, batzuek agian esaten dute orain dela gorakada momentu hori, baina aspaldikoa da. Eta bai, nik uste dut gainera gazteok gure burua antifasistatzat dugula, borroka horren parte sentitzen garela, eta Euskal Herria antifasista dela esaten dugu ozen, eta aurrean izango gaituztela. Egia da komunikabidek ere hor paper garrantzitsu bat hartzen dutela. Komunikabide tradizionalek daukaten diskurtsoa delako migranteak eta segurtasuna lotzea, eta horrek diskurtso oso beldurgarri bat edo oso arduratsua da, ez dakit zela nahi azaldu, baina horren, nik ere sentitzen dut daukadala ardura bikoitza, ez? Alde batetik kazetari bezala, ezkerreko kazetari bezala, diskurtso horri aurre egitea oso zaila da, direlako komunikabide handiak eta tradizionalak, eta kontra egiteko lan bikoitza egin behar dugu, eta gero gazte bezala ere bai, hor kriston lana daukagula, esateko aurrean izango gaituzue, eta guk Euskal Herria antifasista bat nahi dugu. Gazteen kezken inguruan hitz egiten badugu, emantzipazioa hor da erronka nagusia, ez? Helburu bat, gero eta gehiago kostatzen dana. Gaur egun, uste dut, 30 urte ingurun badala bataz bestekoa, eta horrek dakarren arazo guztiekin, azken finean badakar bizi proiektu osoa atzeratzea. Eta, emantzipazioa lortzeko, noski behar da independentzia ekonomikoa, baina beharrezkoa da ere bizitza eskubidea gauzatzeko aukera, etxe bizitza eskubidea gauzatzeko aukera. Eta Bilbon, etxe bizitza bada arazo nagusi bat, arrazoiak askotarikoak dira, eragina badu ere turistifikazioa eta hiri ereduak, eta gainera auzo guztietan gertatzen da hori. Bagabiltza auzo Bilbo ezagutzen, eta Otxarkoagan beran ere esaten digute nabaritzen dutela presioen gorakada eman dela, egoera honen dela eta. Eta jakin nahiko nuke, zein da zure ingurua, zure egoera, zure ingurukoena, eta etorkizuna nola ikusten duzue? Egia da nire inguruan, 24 urte betetzen ditut aurten, eta nire ingurura begiratuta, nire kuadrilla, nire adineko lagunei begiratuta, pertsona bakarra dago emantzipatuta, 24 urterekin. Egia da, orain arte oso ilun ikusi dugula egoera, ez? Orain hemendik aurrera lehen aipaturiko etxe bizitza legeari esker, ematen du argitasuna ikusten ari garela, baina orain arte egoera zen egia da gaztelagun eta bestelako laguntzak zeudela, baina horiek partze batzuk baino ez ziren, eta gainera horrek ekartzen zuen ere batzuetan alde jabek presioa igotzea laguntza horiek eukiko genituelako. Partzeak besterik ez ziren, politika integrala zen behar zena, eta horri etxe bizitza lege honi esker lortu dugu. Agian ez da amesten dugu legea, baina aurrera oso handia da. Orain arte, PNV eta PSren gobernuak kompetentzien aitzakipean ez dizkigu eskaintza askorik eman, jakinako nuko orain ze aitzaki erabiliko duten laguntza horiek ez emateko. Eta, orain argitasuna ikusten ari garela ematen du, baina hor dago etxe bizitzaren auzia. Hemos hablado de emancipación y vinculado a eso de la vivienda. Y ahora, pues, por supuesto, lo que toca es el acceso a un empleo de calidad.
Y yo recuerdo cuando finalicé los estudios, ¿no? Ese momento de dar el salto al primer empleo, y entiendo que es un momento lleno de expectativas, pero también un momento cargado de incertidumbre. Y bueno, pues no es para menos, porque si vemos los datos de paro juvenil del Bilbao metropolitano, es el 38,5%, ¿no? Que está a la cabeza de muchas zonas de Europa. Y antes hablábamos también del modelo de turistificación vinculado a la vivienda, y ese modelo pues también impacta de lleno en el empleo, empleos precarios, de baja calidad y también muy estacionales. ¿Qué es lo que crees que pueda hacer el ayuntamiento ante esto? ¿Qué medidas puede adoptar? Bueno, como tú bien has dicho, el paro es del 38,5%, estamos por detrás de Nápoles o Las Palmas de Gran Canaria. Y bueno, me parece un poco, no sé, que al Ayuntamiento de Bilbao le gusta mucho compararse con otras ciudades europeas, ¿no? Mira qué bien Bilbao, que está a la altura de otras ciudades europeas, pero según para qué cosas. Este dato el Ayuntamiento de Bilbao no lo da y no le interesa este dato. Es verdad que, bueno, tirando de Las Palmas de Gran Canaria es un claro ejemplo de turistificación y que los jóvenes emigran a otras ciudades porque es imposible crear una vida digna allí. Y eso yo lo veo aquí también, sobre todo el casco viejo de Bilbao. O sea, ahora mismo es un parque temático para los turistas, no hay capacidad de crear una vida digna aquí. ¿No? Eso de vivir y trabajar en el barrio, eso ahora no existe. Sobre todo por el auge de los precios de alquiler para viviendas turísticas que está habiendo ahora. Y con eso también la precariedad que traen estos macroeventos que se están organizando en Bilbao, que a veces bueno, pues ofrecen un trabajo muy precario, un sueldo muy pequeño por horas y horas de trabajo, y otros macroeventos incluso pidiendo voluntarios para trabajar. Bueno, ¿qué debería hacer el Ayuntamiento de Bilbao? Bueno, pues igual se deberían de crear unas cláusulas sociales en las que se limite, o bueno, se diga un mínimo de sueldo que hay que exigir para que estos macroeventos se hagan aquí, o bueno, un mínimo de condiciones para que, bueno, estos macroeventos bien que se organicen aquí, pero que no sea, que no traiga problemas para la gente de aquí, que no sea beneficios para unos y todo lo contrario para los que vivimos aquí, ¿no? Entonces, sí es importante crear bueno, pues estas cláusulas sociales un poco para medir todo esto. Bueno, dakizun moduan nik UPVH-ko, unibertsitateko irakaslea naiz, eta betidanik esan da, Leioako kampusa eraiki zenean, han egin zela nolabait gazte mugimendua desaktibatzeko, eta egiten ziren ekimenak herrian oihartzuna ez izateko. Gaur egun egoera guztiz bestelakoa da, eta gaur esaten da, hiri unibertsitarioa bilakatu nahi dela Bilbo, eta proiektu elitistei sarrera ematen zaie unibertsitate publikoa, oztopatzen den bitartean, edo behintzat horren beste bultzatzen ez den bitartean. Egun ez dira ematen unibertsitateak kanpora, baina saiatzen da gazte mugimenduari nolabait erraztasunak ez jartzen, bereziki espazio publikoetan ekimenak egiteko. Egiten den aisialdi hori, ze gazte mugimendutik egia da kultur ikuspuntutik eta aisialdetik ekimen asko egiten direla, baina horiek ez dira errazten edo behintzat ez dira bultzatzen. Bai, egia da, auzoetan gazte aktibo asko daudela inplikatuta, bai aisialdian edo kulturari dagokionez, baina trabak baino ez ditugu jasotzen. Eta, bueno, ematen du aisialdia luzu bat dela, baina aisialdia bizitza bat bizigarra izateko guztiz beharrezkoa da eta komunitatea sendotzeko ere bai. Eta jai herrikoiak dira horren adierazle nagusia. Eta bai, lehen aipaturiko makroeventoei alfombra gorria jartzen zaien bitartean, gure auzoetako edo Bilboko jai herrikoiei trabak baino ez zaizkio jartzen. Eta, bueno, nik hori nire auzoan ikusten dut ere bai, espazio publiko apur bat bere ganatu nahi dugunean, ez dakit, kulturarekin lotutako zerbait antolatzeko, edo aisialdiarekin, edo espektro desberdinetako eskaintza eskaini nahi dugunean, trabak baino ez ditugu jasotzen. Ja ez da baliabiderik ez dizkigutela ematen, baizik eta trabak ere jartzen dizkigutela.
Bai, eta aipatu dituzu, auzoetako jaiak edo aste nagusi, zaila dela pentsatzea horrelako mugimendu parte hartzaile eta herrikoia eta inguruan edo Europan bertan, zenbat ekimen egiten dira eta ez bakarrik festari lotuta, baita ere kulturari lotutakoak. Eta, egia da jaia nahiko transversala dela eta ez direla bakarrik gazten parte hartzea hor dagoela, baina ekimen asko eta asko ezinezkoak izango ziren gazteen parte hartzerik gabe, hori argi eta garbi dago. Eta gero ere, aisialdia ikusten da zuk esan duzun moduan, gazten ikuspentea badela oso hedonista eta nolabait errealitatetik aldenduta dagoena, edo komunitatetik aldenduta dagoena. Nola ikusten duzu hori? Bai, egia da, instituzioetatik edo bultzatzen den eredua orain dela gazteak festara girora bideratuta eta gauera bideratuta eta eredu hori da bultzatzen dutena. Bilbon gazte mugimendutik bai saiatzen garela bestelako aisialdi bat bultzatzen gazte sortzaileei espazio desberdinak eskaintzen eta hori ere kulturaren parte da. Ni adibidez konpartzakidea naiz Bilboko jaietan eta hor hausnarketa ere egin dugu eta saiatzen gara eta egiten dugu bederatzi egun horietan gauera eta festara bakarrik bideratuta ez dagoen eskaintza kulturala ere eskaintzen. Eta hori saiatzen gara ere urtean zeharrera edatzen badakigulako kultura ere badelako herria egiteko modu bat eta gazteon aldetik ere saiatzen ari gara horrelako eskaintzak egiten. Nik, esatzen dudan modua da, guk daukagula eskaintza kultura alternatiboa, badago instituzionala, guztiz gaztei bideratuta ez dagoena, eta guk egiten dugu guk guretzako guk nahi dugun eskaintza kulturala. Eskerrik asko, Jane, honekin bukatzen dugu, baina seguru asko, hemendik eta hauteskundera bitartean askotan ikusiko garela, hainbat ekimenetan, ekitalietan eta guztietan. Eta bukatu baino lehen bai, eskatuko nizun, esatea gazteei zergatik den garrantzitsua, zergatik joan behar diren bozkatzera maiatzaren 28an. Gazteon ahotsa funtsezkoa delako. Ikasleak ginenean, ikasle mugimenduan inplikatzen ginen, gure ahotsa entzutea nahi genuelako, gazteak ginenean ere, gazte mugimenduan borrokatzen genuen, gure ahotsa entzutea nahi genuelako. Kide feminista, bezala emakume feminista, bezala ere borrokatzen dugu gure ahotsa entzuna izatea nahi dugulako, eta orain herritar bezala ere bai ezinbestekoa da gure ahotsa entzutea, eta horregatik ezinbestekoa da bozkatzera joatea maiatzaren 28an. Oso ondo, eskerrik asko. Zuri.